Eskena toki berean gertatzen den ekintza dramatiko multzoari esaten diogu. Beraz, eskena tokiz aldatzean, eskenaz ere aldatzen dugu. Ikusentzunezko orok gutxienez eskena bat izaten du. Salbuespen bakarra, kaleko jazarpen eskenak izango lirateke. Izan ere, kasu hauetan etengabe aldatzen dugu lekuz, ez ordea eskenaz. Grabazioetan maiz entzuten dira honelakoak. Bosgarren sekuentzia, bigarren planoa, lehenengoa. Sekuentziaz ari direnean, gidoian idatzita dagoen eskenaz ari dira. Planoa grabatutakoaren zati erabilgarria litzateke. Alegia, gero muntaian erabiliko dugun zatia. Oro har elkarrizketa bat, ekintza bat edo eskena osoa izan daiteke. Ikusentzunezkoetan planoa oinarrizko unitatea da. Toma, bestalde, kamera martxan jarri eta gelditzen den bitartean hartutakoa izango litzateke. Toma batean, beraz, dena sartzen da. Hasierako irudiak, aktoreak prest dauden bitartean, klaketa, ekintza antzestua eta bukaeran uzten dena moztu aurretik. Grabazioetan entzun dezakegu. Bosgarren sekuentzia, hirugarren planoa, zazpigarrena. Hirugarren plano horrek esan nahi du muntaian hirugarren joango den planoa dela. Zazpigarren toma horrek, ordea, esan nahi du zazpigarren aldia dela gauza bera grabatzen ari direla. Objektiboaren eta pertsonaien artean dagoen distantziaren arabera, plano ezberdinak hartu ahal izango ditugu. Ikus ditzagun planu horiek banan-banan, zabalenetik hasita. Plano orokorra handiak, pertsonaiak oso-osorik hartzen ditu eta baita ingurua ere. Plano honek egoeraren eta tokiaren informazioa ematen digu. Gidoi teknikoa egitean, POH izkiez adieraziko dugu. Plano orokorrak pertsonaiak oso-osorik hartzen ditu oso eremu urria utziz euren buruen gainetik eta oinen azpitik. Gidoi teknikoa egitean PO izkiez adieraziko dugu. Plano amerikarrak pertsonaia belaunpetik gora hartzen du. Bakeroen filmeetan pertsonaien pistolak erakusteko erruz erabiltzen den planoa da. Hortik datorkio hain zuzen ere izena. Gidoi teknikoa egitean PA izkiez adieraziko dugu. Gerriko planoak, izenak dioen bezala, pertsonaia gerripetik ebakitzen du. Gorputza da interesgunea. Gidoi teknikoan GP izkiez adierazten da. Bularreko planoak pertsonaia bularpetik ebakitzen du. Gidoi teknikoan BP izkiez adieraziko dugu. Lehen planoak edo plano laburrak pertsonaiaren aurpegiaz edo objektu batez pantaila osoa betetzen du. Dramatikotasun handia ematen dio istorioari. Gidoi teknikoan LP edo PL izkiez adieraziko dugu. Detaileko planoaren bitartez, objektu baten zati txiki batek edo pertsonaiaren atal txiki batek beteko du pantaila osoa. Plano mota honek kolpe dramatiko itzela ematen dio istorioari. Gidoi teknikoan DP izkiez adieraziko dugu. Ikusentzunezko batean, planoaren osaerak oinarrizko bi betekizun ditu. Batetik, planoaren edukia eta estiloa ikusentzunezkoa osatzen duten beste planoen eduki eta estiloarekin bat etorri behar dute. Eta bestetik, osaera zuzena izan behar du planoaren iraupen osoan, edo zein delarik plano mota. Planoaren osaeraren oinarrizko arauetako bat,
Herenen legea deiturikoarekin zuzenki lotua dago. Lege hau mundu osoan onartua dago eta pantaila herenetan zatitzean datza. Horrela, pertsonaiak nahiz objektuak tentsio gogorra eragiten dute oreka gabeko eremuen artean. Planoari norabide eta sakonera sentsazio handiagoa emanez. Ezin dugu ahaztu, plano baten ezaugarriak aurreko eta osteko planoen osaeraren arabera indartzen direla. Horrela, oposaketa diagonaleetan egiten badugu, muntaiaren bidez ikusmenezko efektua indartzea lortuko dugu. Gauza guztien gainetik gogoratu behar dugu, planoaren osaeraren urrezko araua erraztasuna dela. Argazkigintzan planoaren osaerak berebiziko garrantzia du irudia geldik dagoelako. Ikusentzunezkoetan ordea, mugimendua kontuan hartu beharreko gauza da. Beraz, kameraren kokapena eta plano mota aukeratzean, kontuan hartu behar dugu garatuko den ekintza modu argian filmatu ahal izateko. Planoak bere ezaugarriak ditu. Eta ezaugarri horiek modu egokian erabiltzen baditugu, planoaren indarra borobildu egingo dugu. Esaterako, plano orokorrak bi aktore isil-isilik bata besteari begira erakusten digu. Jarraian, detaileko plano batek aktoreak ezkutuan egiten duen zerbait. Ondoren, aktorearen lehen plano batera igarotzen dugu. Gero, berriro, detaileko planora jotzen dugu. Eta bukatzeko, plano orokorrak ekintzaren bukaera erakusten digu. Beraz, esan dezakegu, plano zuzena aktorearen jokoa fidelki jasotzen duena eta ikusleari haien sentimentuak transmititzen dizkiona dela.